Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera badakizue, asteazkenetan musika izan ohi dela protagonista eta gaur musikaren munduko albiste batekin hasi nahi dugu saioa. Hori bai, albistea triste xamarra da. Bai, izan ere 10 urteko ibilbidearen ostean Forbidden Colors diskoetxeak etenaldia egingo duela iragarri zuen atzo. Aitor Etxeberria musikaria da diskoetxeko burua eta berak azaldu duenaren arabera ezin dio denbora nahikoa eskaini proiektuari. Hori bai, festa ederra antolatu dute 10. urteurrena eta agurra bera ospatzeko. Irailaren 13an egingo dute Bilboko kafe antzokian eta zigilua kaleratutako disko guztietako kantapana jotzeko bilduko ditu bertan Amorante, Ander Unzaga, Eki Lambert, Empty Files, Galder, Joseba Belenuar, Kelepo, Maiz, Moxal eta gehiago. Zertxotenak idolak, ez? Jode, dana, hoi kuadrilla, hoi kuadrilla. Nire altzatuen zerbait ikusten hasi naiz berriz.
lortu zuen, eta hau bete hortz geratu zen artista bera ere, mundu guztiak uste. Bai, nik ere ala uste nuen. What it is, looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious, somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, we all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on raw. Beste oi hartzak. Kabela eskatu zaizu, listo, ja ondo. Esatu, sensio. Pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out. Zan bezala harritu egin ginen, ez zuenean Kendrick Lamarrek irabazi eta Macklemorek irabazi zuenean, eta gerora zuen bazekiela zergatik izan zen. Eta zurien eta beltzen arteko arrakalatik gizonen eta emakumeen arteko arrakalara. Gaurko egunez hasi zen emakumeari buruzko lehen mundu konferentzia. 1975ean egin zen Mexiko hirian. Emakumearen egoera juridiko eta sozialaren batzordeak emakumeari buruzko lehen mundu konferentzia antolatzeko eskatu ondoren. Konferentziak emakumearen nazioarteko urtearen helburuak ezartzeko munduko ekintza plan bat definitu zuen. Emakumeengan egoera aurreratzeko gidalerro multzo oso bat eskaini zuena. 1980an 55 estatukide bildu ziren emakumeen bigarren konferentziarako Kopenhagen. Helburua lehen mundu konferentziako helburuen ezarpenean izandako aurrerapena berrikustea zen. Enpleguan, osasunean eta hezkuntzan oinarrituz. Gora. No, they don't. Make your check come at their neck. Disrespect us, no, they won't. Boy, don't even try to touch this. Boy, this beat is crazy. Emakumeentzako 3. mundu konferentzia Nairobin, Kenian egin zen 85ean. Konferentziaren agindua hamarkadaren helburuak lortzeko oztopoak gainditzeko neurri zehatzak ezartzea izan zen. 157 estatu kideko 1900 ordezkari bildu ziren eta gobernuz kanpoko erakundeen foro paralelo batek 12.000 partaide erakarri zituen. 10 urte geroago Beijingen egin zen emakumeari buruzko 4. mundu konferentziak inflexio puntu garrantzitsua ezarri zuen genero berdintasunaren munduko agendarako. Beijingo adierazpena eta ekintza plataforma 189 herrialdek aho batez onartu zutena emakumearen alduntzaren aldeko programa bada eta ura egiteko kontuan hartu zen genero berdintasunari buruzko munduko politikaren funtsezko dokumentua. Beijingo adierazpenak eta ekintza plataformak helburu estrategiko eta neurri batzuk ezartzen ditu emakumeen aurrerapenerako eta genero berdintasuna lortzeko 12 eremu erabakigarritan. Pobrezia, osasuna, neskatoak, ingurumena, giza eskubideak, edabideak, hezkuntza, indarkeria, botereguneak, ekonomia, instituzioak eta gatazka armatuak. No callaremos y aquí presentes tus viejas maneras de vamos ya.
azkeneko hori hartuko dugu kizpide. Julenek esan dituen zerrenda luze hortako azkena hartuko dugu. Emakumeak eta gatazka armatua. Izan ere gaur ekainak 19 gatazketan indarkeria sexuala amaitzeko nazioarteko eguna da. Behin baino gehiagotan aipatu dugu gerra egoeratan emakumeen gorputzak borroka eremu bilakatzen direla. Bigarren mundu gerraz geroztik ez da inoiz hainbeste gatazka egon munduan aldi berean. Horren ondorioz, Nazio Batuen erakundearen arabera, 117 milioi pertsonak etxetik ihes egin behar izan dute. Giza eskubidekiko mespretsua, armen ugaritzea eta gero eta militarizazio handiagoren ondorioz, sexu indarkeria areagotzen ari dira. Azpiegitura zibilen aurkako erasoak areagotu egin dira, adibidez osasun zentroen aurkakoak, eta horrek oinarrizko eskubideak kentzen dizkie komunitatei, hala nola osasunerako eskubidea. Horrek mehatxu larriak dakartza biztanleria zibilaren segurtasunerako bereziki sexu indarkeriatik bizirik atera direnentzako. Cuando me encuentren, que digan siempre, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños que como todas crecí con miedo y aún así salí solita. Gatazkekin lotutako sexu indarkeriak ondorio kaltagarri luzeak ditu biktimengan eta gerra, tortura eta terrorismo taktika gisa erabiltzen da. Eragin suntsitzaileak ditu osasun fisikoan, sexualean, ugalketan eta buruko osasunean, eta komunitateen gizarte ehuna suntsitzen du. Emakumeek eta neskek sexu indarkeria modu basati egin berdiate aurre. Beraz, gaurkoan, bereziki emakume horiek ditugu gogoan. Eskerrak musika dugun mundua pikutara doala azteko. Edo abestien bidez mundu aldatzen saiatzeko. Gaurko elkarrezketa akustikora malko bat etorriko da. Bai, bainat bidegain musikaria eskutatzen da izen eder horren atzean eta ea zer kontatzen digun. Doinuetatik aratago tarterako Ruben Ramosi eskatu dizkigu aste honetako kantuak. Bai, eta aukerak eta ederra egin du. Eta gainera, Josune Belez de Mendizabalen azkeneko txiribueltare izango dugu aurkoa. Demoraldia amaitzen ari zaigu. Eta gaur egingo dugu berarekin azkeneko sekzioa gure arabar gogokonarekin. Ea zer ekartzen digun. Horixe, triste gaudela demoraldia amaitzear delako, baina ekainak 19 ditu asteazkena da, eta musikak salbatuko gaitu. Beraz, ongi etorri bigarren kafera. Haze bi lotxagabe ditudan alboan. Zuekin Julen Goikoetxea hor begoz egunon. Baita zuei ere. Eta beste aldean, Gartxotun zain letona egunon. Kaixo, egunon denoi. Eta ni goi hori ezeiza arandia nauzu esan bezala, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Kolpatu da kristalaren kontra nirekin diardu besterik ez
Esan bezala ongietorri guztioi bigarren kafera goizak 10:20 ditu, bigarren kafeak irratsaio honek 800 eta 6. Ekainak 19 esan bezala, eta gu hementxe gure maite dutak zuekin elkarbanatzeko presteta ari dira hemen txatean gora eta bera hizketan, eskerrik asko hemen abisuengatik eta esker mezuengatik eta maite dutengatik, ze kuadria osatzen dugun. Besterik ez. Hau aste luzia behar dudan guztiak. Hementxe gure eguneroko koreografia balorazioa ere jaso dugu. Gaurkoan Gartxot Garaie oso ongi motibatuta improvisazioa. Gaurkoan ere bai. Izango da. Gaurkoan ere bai. Humiltasunetik izan da. Bai, goiuri ongi ere, gogo gutxi, baina bueno, tira, eta Julen ea ze izan den hori. Hori izan da saioaren lehen 10 minutuen laburpena izan da. Bai, horixe esan berre, baina tira, dena ongi, pozik gaude, gustora gaude, kafeinaz beteta, eta horrelaxe Gorka Urbizuren besterik ez abestiaren doinu goxo hauekin gure maite dutak elkaranatzeko prest, eta Julen, zer iruditzen zaizu, zu hasten bazara? Gaizki. Bale, borduan Gartxot, ze maite duzu? Ba, nik ohiko dudan bezala asteburura salto egingo dut, ere maite duta aipatzeko. Eta, bueno, maite dut talde berezi bat, ezagutzen nuena, eta asteburu hontan lehen aldiz zuzenan ikusi dudana. Beraien izena Bloñ da, ezagutzen ez duten entzat, mugaz bestalde edo ez dago mugarik, baina beti esaten den iparraldeko ekosistema eder horretatik etorri zaigun nire ustez azkenaldiko talde interesgarrienetariko bat. Eta maite dut nola alako altxor txikiek baduten, ez dakit, jendea eta ikuslea aho bete hortzuzteko gaitasuna. Hemen ere horrekor asko hitz egiten dugu Euskal Herrian musikaren giroan zenbatek betetzen duten lehen lerro hori ez, eta ze izenek daukaten ez dakit erakusleioa edo edabideen bultzada hori, kritikatu daitekena edo ez, logikoare badena askotan, baina egia da Euskal Herriak izugarrizko uzta ederra duela eta askotan, ez dakit, esango nuke iskinan edo itzaletan dagoen usta bat. Asko hausartzen dut horren inguruan batzutan ere, ez ote den horrela izan behar, horrek ematen diolako xarma hori, baina lehenkoan Larrabetzuko gaztetxean egon nintzen, Bloñ taldea ikusten, Aiande, Pascal, Maia, Nikolas eta denak laguna ditut, eta eman zuten kontzertu bat, baina lehen mailakoa bai emozio aldetik, bai teknika aldetik, eta bertaratu zen jendeak ere nik uste flipatu egin zuela, eta niretzako hori ekarri nahi nizuen Bloñ taldearen gomendioa, baina maite dut ere nola itzaletan egiten den gure kulturaren alde, gure kulturatik, eta batez ere gizatasunetik eta euskeraz izugarrizko lana, eta ezakit pena ematen didan jende gehiago ez ezagutzea, edo posten naizen ere badelako gauzak ikusteko eta bizitza sentitu eta begiratzeko ez dakit, txoko txiki bat eta bertakoa sentitzen naiz ni, beraz maite dut Bloñ taldeak igandean sortarazi zidan guztia. Ira Julen, kontatu, zer maite duzun? Nahiko simplea da, baina aldi berean ederra ere baize. Maite dut, dana delako kontuangatik izan, lan kontuangatik edo beste zerbaitengatik norbaitekin elkarrizketa bat izan, eta elkarrizketatzaile modura ari zaren, elkarrizketa hori amaitzea nahi ez duzunean. Wow! Txan nahi dut. Interesgarria delako bestea kontatzen ari zaizuna. Eta nola kontatzen dizun. Batez ere nola kontatzen dizun, ez gaia izan liteke, zure interesekoak gehiago edo gutxiago, edo gustatzen zaizuna, edo ezagutzen duzuna, baina elkarrizketatua bera, hitz egiten hasten den momentuan, askotan jabetzen zara, ez, honekin, gastatuko nituzke 28 grabadoraren 278 giga, eta alare motx geratuko nintzateke akaso, eta atzo bertan gertatu zitzaidan hori, eta horrelako zerbait gertatzen denean ez delako akaso nahi beste adina gertatzen, konturatzen zara ez, ze elkarrizketa ederra, ustez behintzat ederra izan den gero ikusiko da ez, nola geratzen den, baina zenbat eman dezaken elkarrizketatu batek, ez, alde batetik daukan ezagutza, gai horren inguruan daukan ezagutza, baina are garrantzitsuagoa da ezagutza hori kontatzeko gaitasuna ez, eta kontatzea non
ezagutza bere ezagutza maila inondik inora ez duen, eta gaian akaso interes gehiegirik ez duen jendeak ere ulertzeko moduan gauzak esateko gaitasun hori izatea, eta modu konstientean egitea, hau da, berak egin dezake ez, modu teknikoan gauzak esan, eta hala, nik horrezten du, baina ez, bera ere une oro konstiente, urte asko alor horretan dabilen pertsona bat zen, lehengo garaiak, orengo garaiak, eta orengo garai ere askotan ez, modan dago orain gaztei dena mespretxu esaten diegu, ez, orengo gazteak ez dute zertarako balio, ez dute zer egiten, berak ze errespetuz bere adinetik eta bere posizio horretatik ze errespetuz hitz egiten zuen orengo gazteen inguruan, oraindik ere ze ilusio somatzen ditzaion, eta benetan ederra da, elkarrizketa bat izan, edozin pertsonarekin eta sentsazio horrekin geratzea, zenbat eman didan niri pertsona honek elkarrizketa honetan, nik akaso gaiaz ideia gehiagirik izan gabe, baina egongo nintzen 3 egun pertsona horrekin izketan. Neri hemen ere pasaz daite elkarrizketa akustikoetan, ben baino gehiago aipatu izan dugu horrek horre denbora ze azkar pasatzen den, benetan hitz egiten ari gean horrek sortzen duenean norberaren ganez, interes bat. Bai, nik ere askotan pentsatu dut, eguraldia eta zea, eta itxoin dezatela, trafikoa ere, gero, eta 20etan horrengo, eta 10 minutu gehiago, baina, bueno, itzingo du. Enborril baten barneko lozorro ezean. Hemen txatean Gorkak idatzi du bere maite duta, nire maite duta da gaur bertso eskolako azken eguna dela eta afaria egingo dugula, eskerrik asko Goierriko bertso eskolari Gorkaren partez eskerrik asko, norbait entzuten ari balin bada, antolatzaileetako bat, edo... Gorkak aurko agurra pentsaute izango du. Zer rimarekin Gorka, ze oinekin egingo duzu agurra? Venga, a ber, bota. Aizu ederrak dira bertso eskolak, askotan aipatu izan dira ez, gero nahi balin badugu Nafarroaren edo bek 15.000 pertsonaz beteta egotea 4 urtez behin finala ikusteko, hori gertatzen dela egin batean bertso eskolengatik, beraz, gora Goierriko bertso eskola, gora bertso eskola kontzeptua bere baitan, eta gora zu Gorka, hain animoso izateatik. Ea, datorren urtean zetokatzen zaizun, ze eninduke bat ere harrituko, papatean, esango bazenu, alfareria edo horrelako ikastaroren batera apuntatu zarela. Bai, izta, Gorka ezagututa. Pegatzen dio. Gorkari danak pegatzen dio, esan nahi dute. Gorkak esan dago edozerrekin, ni bintzaten nintzate garrituko. Urrengo aurkezleak esango balu, esui lankan dagoela. Ondo. Gartxoetan hilo txagabeak eta urrengo aurkezlea. Ja. Horrela banatzen dira hemen. Gartxot. Sentitzen dut, baina... Reklamazio horreko... Noski. Ez kartela ikusten hemen nahi duenak eskuragarri ditu hori izaten da. Lehenengo jarri ingo dut ero eskatu. Hori da. Nik uste dut errespetu bat merezi duela Inigo Asensio Elurbideak merezi ez zuena, ikusten duzun bezala agure batetaz ari gara hitz egiten, kamera manejatzen ez dakien agure batetaz, berriro ere atza hortxe kameraren parean atza jarrita horrari zen bere aurpegia izkutatuz. Badaki, nola izorratu, begira, atzean ez zerua gaur ere. Ja, nola atera den horre. Propio atera da. Paso mamarko dugu, egunon Inigo Asensio Elurbideak. Egunon dizuela, bai. Bai, egunon, guai gaurre... Ezki, sufritzen. Bai, esan arazoak pilatu zaizkit gaur goizean, nahi baino gehiago, eta nire arazo nagusiena izan da, nire roaming datuak amaitu egin direla nonbait, eta zalantzan nintzen, ezingo ote dut gaur bigarren kafea entzun. Kriston kezka? Eta lorik egin duzu. Bai, ze datu gabe goizean geratu naiz. Bale. Atzo gau ez doktoren alaska jarri nuen mobilan eta uste dut horrek xurgatu zituela falta zirenak. Bueno, dagoeneko lehenengo denboraldiko 6. atala bukatu duzu. Bai, 4. denboraldian nabil. Oino, oso ondo. Hain pixkanaka. Bai, bueno, eta zer kontatu nahi diguzu? Nire maite duta, batetik hemen atzean ikusten duzuen Danubio ibai honi, gaur atzo ez bezala. Ze juren zer? Si, horrela, Ka izango zara, horrela zitzen. Hori iguala, uste. Bai, igual,
Gaur atzo ez bezala, bueno, barrukalderago edo, herritxo batzuetatik nabil, atzo iritsi nintzen Estergom izeneko leku batera, duela 2 urte bertatik igarotan nintzen, baina, bueno, herriak bisitatu gabe, nahiko uretatik atera gabe, eta, bueno, antxe egin nuen Estergometik, oraintxe nagoen Bizegratontara bidaian, ere pirauan fondoan ikusten dut, oraintxe iritsi naiz, lotu nuenan poste batera, eta orain jasoko dut, zeia gaur arratsaldetik aurrera lan egitea egokituko da. Baina nire maite duta da bidaietako intuizioari edo, zehatzo pasazitzaidan gauza xelebre bat, eta da, hurbildu zirela, bueno, Atxonamon bikote bat, 80 urtetik ondo pasatakoak, ilarrak eta, hola txikitxoak eta, excuse me sir, hola oso ingles britaniarrarekin, do you speak English? Bueno, a little bit, eta betiko historia hauek ez. Bueno, Cats and Dogs, You Are Preaching to the Choir, da holakoak, Ez que You Are Preaching to the Choir amerikanogoa da, eta It's Raining Cats and Dogs ez dakit, hori ere amerikanoa ez aldago, Juri? Ez dakit? Bueno, badauka hola Cambridgeko hola itxura pixkate bai, euskalo. Bueno, kontua da, haiek izorratuta zeuden, ondo izorratuta ari ziren kruzero bat egiten Danubion barrena, eta euren barkuak alde egin zuen, beraie gabe. Eta mugikorrik eta internetik gabe zeuden, Hungariako barrenekaldeko herritxo batean, nun ingelesez ere, jende pilak ez duen egiten, euren ingelesare ondo itxia zen, ez dakit Hungaria askok ere ondo ulertuko lieketen, ni behintzat belarria tente jarri behar nuen, eta zera, bazutela txarteltxo bat, eta niri horrela txartela pasaz da, olako batean azaldu behar izan nien naizuen, nien naiz Hungariarra, ingelesez egiten dut, baina I'm from the Basque Country, eta baina tira, telefona badaukat eta deituko dugu, eta orduan, neronek deitu nuen, barko konpainia harta, edo kruzero konpainiara, hi, do you speak English? Berriro, eta tipoak, yes, a little bit, okay. So, hasi nintzen esplikatzen, banengoela ni Estergom izeneko herri batean, Atxonamona pare batekin, beraiekan galdu zituztenak 11etako barkua, arratsaleko 6etan joan behar zuen barkua goizeko 11etan alde egin zuelako. Oh, yes, I know about them. Ok, bazegiten barkuan norbait falta zitzaiela. Vale, ondo, bueno. Eta esan, ok, nik pentsatu, bueno, igual ja, ez dauka zentzondirik egotea ni hemen ingelesez hitz egiten Hungariar batekin, badugunean, beraiek Britaniarrak direnean, Ingalaterrakoak direnean, ere ingelesez ni baino beto dakitenean. Eta orduan, esan ok, the woman will speak to you, eta hortxe pasan nion emakumea, eta, ok, speak, zuek itzein. Bueno, tantxe gehatu nintzen, beraiekin, tener telefonarekin ari zielako, eta laguntzeko zerbait gehiago egin dezaken. Eta, non eta emakumea galdetzen didan, boligrafo bat badudan. Yes, of course. Nik beti boligrafoa eskuineko patrikan eramaten dut, hau kazetari izatearen gabezia edo sendatu gabeko movida horiek, beti boligrafoa gainean. Eta Andrak non ateratzen duen poltsotik, sobre bat, nik gainean idaz dezadan helbide bat. Eta sobre horretan zeuden fajoka bilete. Oño. Imaginatu egoera, Hungariako herri txiki bateko ibai ertzean, han jende gutxi, bi Atxonamona, eta ni eskutan beraien oporretako diru guztiarekin, boligrafo batekin, pentsatu nuen, gizajo hauek, beste norbaitekin topatu izan balira, ez barku, ez telefono, ez diru, eta ez da ezer ere. Ez boligrafo. Baina, pentsatzen dut, askotan nik esan dut, ez bidaiatzerakoan intuizio asko areagotzen dela, eta badakizula, nolabait nori hurbildu nori ez, eta haiek ikusiko zutela, beste gizajo bere piraguakin eta xelebre hau jende hona izangoa. Eta antxe hurbildu ziren, da orduan, esan zieten, barkua Budapesten zegoela, eta ara joan bartzutela taxiz. Eta bueno, azkenean lortu genuenan herrian taxi bat, eta iritsi omen ziren barkuz Budapestera euren kruzeroarekin jarraitzea, baina tira, hori da nire maite duta. Eta eskerro modura, sobre harindu altzuten apur bat edo? Ez, galdetu zidaten, zenba zortzi daten, baina... dena ondo. Ondo. Bestela zu ondo zaude inigoa?
Ni bai, ja interneta rekuperatu dut, eta, bastante. Eta, noiz itzuliko zara? 27 arratsaldean bueltatuko naiz, azken saioa zuekin egiteko. Bai, kontua da, hori galdetu behar nizun. Denboraldiko azken irratsaioan hementxe izango zara. Bai, ondo bidean behintzat, bai. Bale, konturatu zarete ez da, Julen? Gertxot? Duela egun batzuk esan zuela 26an hementxe egongo zela, gaur galdetu eta esan duela 27 juntzan hemen izango dela, bihar berriro konexioa egiten badugu, baiet esan uztailaren batean bueltan dela. Ez, 29an hemen egongo da, baita nik ekarri behar badut ere. Zu lasai. Baita 28an ere. Bueno, Iñigo, eskerrik asko, baina agurtu egin behar zaitugu, ze aurrera jarraitu behar dugu, binarren kafearekin. Oso ondo, zaindu asko. Aio. Pesau. Hori arpegire esan, kendutakoan, ez? Arpegire esan. Konturatu nahiz nik ez da lan ere maite duta esan, begira nik kontatuko dizuet. Bai, maite zaituztet, baina nire maite duta da somatzen dela, herri guztietan gertatzen da herriko festak datozenean, aurreko egunetan giroan somatzen dela zerbait badatorrela. Eta, somatzen da ikusten dituzulako, herriko brigadakoak txosna montatzen, edo ikusten dituzulako tabernariak, ez dakit, ogitartekoak prestatzen, kaleak dekoratzen, kartelak protokoloenak paretetan, denetarik ez, eta Tolosarra naiz ni, eta Tolosan San Juanak, aurre festatxoa egin dugun arren ofizialki ostiralean hasiko dira, eta gogotxu nago, eta nabaritzen dut festa usaia, eta hori da nere maite duta festaren aurreko orduak. Eta orain bai, hasteko moduan gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Orain, doinuetatik aratago entzungo dugu, baina Gartxotek azkar egingo digu sarreratxo bat. Zein elkarrezkatatu duzu Gartxot eta zen nabarmenduko zenuke? Gaurkoan, telefonaren bestaldean aspalditik ezagutzen dudan lagun bat, Ruben Ramos, musikaria izateaz gain, Aixe Estudioan ibiltzen da nerekin batera izugarrizko diseinu ederrak egiten. Ez dakit, hemen ere noiz baite Durangoko azokarako egin zuen kartelaren arira edo elkarrizketatu ote genuen, baina bai, Ruben Ramos laguna handia, eta azpimarratzekoa aukeratu dituen doinuak. Egurra handia, ekarri dugu naiz irratira, eta ni nola egurzalea naizen. Uste dut oso aukeraketa ederra dela beraz, gozatu. Goza ezagun, doinuetatik aratagorekin. Ongi etorri entzule, doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero tarte honetan biltzen garela gure belarriak goxatu eta telefonoaren bestaldean gomendatzen dizkiguten doinu berriak ezagutzeko. Aste hontako gonbidatua beste behin lagun izugarrian handioa da, bere izena Ruben Ramos da, eta musikaren munduan asko aritutakoa da, musikari fina eta kontzertu asko bizkarrean badituen ere, baina gaur egun besteak beste diseinuaren munduan ibiltzen da, oso fin, esango nuke gainera, Aixe Estudioan aritzen baita lanean, eta bere lanak ere ikusi nahi badituzue, sare sozialetan sartu eta ikusiko duzue ze profesional handia den. Baina nik musikaren baitan esango nuke ezagutu dudan lagun izugarri bat izan da, asko konpartitu dugu elkarrekin, musika eta holtza eta esperientzia izugarriak, eta jakin badakit musikazale amorratu ere badela, beti talde berriak deskubritzeko gogori ere baduela, beraz, izugarrizko autu, ez dakit, logikoa iruditu zait, bera Ruben doinuetatik aratago saiora ekartzea. Beraz, entzun dezagun telefonoaren bestaldean nire eskaerari baiezkoa eman eta gero, ze kantu gomendatu nahi izan dizkigun. Kaixo, Ruben Ramos naiz, musikaria, diseinatzailea baita. Musikarekin dudan erlazio estuarengatik honako 4 abesti ekarri dizkizuet.
nire lehenengo abesti kutxuna, Refuse taldearen The Deadly Rhythm izango da. Justo aste honetan abeslariari bihotzeko bat eman dio, eta bueno, bere garaian beraiekin jotzeko aukera izan genuenez, bere omenez, hemen doa abestia, justo hori, The Deadly Rhythm duelako barruan kriston indarrarekin eta kriston hitzekin. Nire bigarren abesti kutxuna, Radiohead taldearen Everything in its Right Place izango litzateke. Batez ere, bere garaian elektronika mundura sartu ninduen abestia dalako, kapa pila dituelako, gitarrarik ez, Tom Yorken ahotsa, hitzak ere, denetarik dauka, eta oso ezaguna, tipikoa, baino niretzako kristona.
hirugarren abesti kutxuna, jau Donostiarren mereziko du abestia da, zeren askotan melodia hori dut buruan, kaletik noanean, eta, bueno, gaztezina da, eta gainera ekartzeizkit burura olako momentu oso politak musikarekin. Mamujarela bihurtu azalean josita daukat, kriston melodia. Mamuaren lagun bihurtu azalean josita daukat eta galera orok eredu bat dakar esapean biharra ez delako deus sentimeret eguneroko nasian ez baiaren hasi xumeak ereiten nabil zaretzirenen iobian ez nago desagertzeko prest koloreak hartzen nabe nire ez izateko bidezidorrari nire izateko anapurnare eta ezin naiz zorionaren zai egon bizitzari zentzua aurketo nahi diot eriotzak soilek eman ez diezaion zentzua aurketo nahi diot. Eta nire azkeneko kantu kutxuna, The Mars Volta taldearen Cygnus, olako zerbait deitzen da bestia. Duelako hasiera potente bat, riff oso ero batekin, gero ahotsak ere aldatzen dute gaztelera, ingelera, eta bueno, melodia baita indar asko du, eta bere garaian izan zen nahiko mind-blowing. Mila esker Ruben, zure abesti gomendio ederrauengatik eta halako kantu bereziak gurera ekartzegatik. Eta zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar berriz, bagoaz The Mars Volta talde puskaren Cygnus Bismund Cygnus kantuarekin. Aio! The ocean floor is hidden from your viewing lens. A depth perception languished in the night. All my life I've been so amused by the seed spread and let me walk down line.
Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgowko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldiz zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, bueno, fascinating. Entur gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lotzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, bueno, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraetan bezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusen nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Beti esaten dugu, Julen, asteazkenak musikaren egunak direla, eta doinuetatik aratagon, gustatzen zaigula jendearen proposamenak entzutea, baino, hau ez dakit noizbait kontatu dugun, doinuetatik aratago ere, erabiltzen dugula, beste motibo izkutuengatik. Bai. Prestatzeko, datozen akustikoak, behar izaten direlako, ez? Julen hori biltzen zarazu kableak gora, kableak bera, eta kontu horiekin, eta doinetatik aratago beharrezkoa izaten da. Tartetxo bat edukitzeko behintzat, prestatzeko. Komeni da, azkenean gero gauzak alden eta txukunena egiteko, komeni da, ez? Musikariak etorri, dekarri dituzten instrumentua prestatu, erratibidez entzun alizateko, soinu kable guztiak eta prestatu, mikrofonia guztia, bideoak grabatzeko ere bideoak prestatu, argiztapena jarri, horrek azkenerako gauza bat eta beste minutu batzuk eskatzen dizkigu, minutu batzuk entzen dizkigu, eta doinuetatik aratagok, musika berria, ze azkenean nik ere doinuetatik aratagoren bidez talde eta abesti berriak ezagutzeko aukera izaten dut, albidetzen digu, tartetxo hori izatea musikariekin, behar bezalako prestaketak egin, eta gero, elkarrezketa akustikoan jotzen dizkiguten abestiak, alik eta ondoen entzuteko. Horrelaxe, horrekin kontatu nahi nizuen, gu prest gaudela urrengo proiektua ezagutzeko oso proiektu berezia da, Malko bat izena du, horrela, banatuta, Malko bat hitz jorasa ere ulertuko duzu, baino bagoaz, Malko bat ezagutzera, entzutera, gozatzera, eta oroar, asteazkenak salbatzera, ze asteazkena izaten ari garen. Bagoaz, Malko batekin.
dela igande batzuk Ondarruko gaztetxera hurbildu nintzen, duela ez hainbeste gainera gurean izan genuen jaiegun proposamenaz, gozatzeko asmoz. Bertako betepa eta ekimen ezin interesgarriagoak antolatzen zuen enegarren kontzertua zen badakizue, do it yourself, intzazuzuk. Hala dabiltza izugarrizko lana egiten eta behondeiela ere nire partez hemendik. Ze ederrak diren sorpresak, ederrak direnean pentsatu nuen. 3 kontzertuetatik lehena taularatu zenean. Hala ezagutu nuen, Malko bat proposamena, Beñat Bidegainen proiektu pertsonala. Eskaintzen zuen lehen kontzertua omen zen. Etxean ari zen eta etxeko ez inguratuta gainera. Nabari zitzaion emozioa eta egoeraz gozatu nahi duenaren muturreko sentsibilidade hori. Eta aitortu behar dizuet, barru-barrutik, izugarria izan zela eta izugarri gozatu nuela. Eta pentsatu nuen, kontzertua bukatu bezain laster. Honi, bigarren kafe hartzeko gonbita luzatu behar diot. Beraz, pozik nago, gaur gurean dugulako, Beñat, Malko bat proiektuaren barrunbeak azaltzeko bere ere ezagutu nahi dugu, eta berriz diot, bere aktuazioak txunditu nuen, eta gehiago jakiteko gozez geratu nintzen, beraz, eskerrik asko Beñat, ongi etorri, eta eskerrik asko gure gonbita onartzeagatik, hau pazu. Arratzalde hon, eskerrik asko zuei gonbidatzea txik, eta zelan ez onartu ni kafe salina, eta... Eta kafea eskin aldizu etxe santuntan. Ez? Kafea, nahizu kafe bat? Ez, eskerrik asko. Bueno, baina bigarren kafea da, hartu izanarena ez da aitzakia, bueno, geroxeago hartuko Batzuk 3. daramagu da honeko, eta egun oso horretik, beraz. Neupe bai. Bueno, abia puntu bezala kontzertu hori hartu nahi nuke, baina zure proiektua ezagutzeko aukera hartu nahi dugu gaur hemen, bigarren kafean, eta pixkat estreinuko sentimendu horietaz galdetu nahi nizun, lehen kontzertua izan zen, Ondarruko ura, nabari zen emozionatuta zinela, edo ikusle gisanik ere ala sentitu nuen, zentzu honenean, ze sentimentu ziren horiek, pixka bat bakarrik eraman duzun bide baten mugarri bat, edo taularatzeak eman zion azken urtetako jardunari zentzuan, nola bizi izan zenuen betepa eta kantolatutako igande edo jaiegun ederrura? Bai, jaiegun ederra izan zen, bai. Nitzat oso berezixe izan zen, eta bueno, esan berdot, neuk planeatako kontzertu bat izan zen la, nik erabakinean, bai, nitzate erreferente handiz izan da Moxal, eta azkan hilabetitan erreferente handi bihurture jaiegun, eta nitzat ametzoa zen hain barnetik erunduten proiektu bat eurakin batea aurkezti, eta gaina hain kutxundoten espazio baten, nire proiektu gexenak bertan aurkeztu dut, eta bertan antolatzen dut bai kontzertuk, eta nitzat hori, etxin egoti eta etxin joti. Lehenengoko bidar, bai emozinoi askoaz bizizan eban, ze nitzat diz abesti batzuk oso intimuk eta bai hitzaldetik eta bai joteko bebai, eskatuztan bilusti, eta jonean neure kantak eta konturatu nintxanin, ostra, behixak itxitxe jonean kontzertu guztiz, ez nintxan ikusten gai aurrera behatzeko, barrure behiren eman, eta behixak zabaldu eta ikusi neban nire tripa guztik hor, jente aurrin, bai, ez da nahi neban emozinoiz. Bai, Malko bat, baina gehiago atera zitzaizkizun, edera izan zen, gero bueltatuko naiz betepa eta pixkate intzazuzuk, edo do it yourself oinarri duen ekimen izugarri hori aipatzera, merezi duelako, amaieran egingo dugu aipamen txiki bat, bertan zabiltzalako, zu ere, baina nago pixkat, zure proiektuaren izaera ere ezagutzeko, obreko raritu gara zuetan pixka bat izketan, abiatzen ari den proiektua da, hemen ez dago normalan izaten ditugun dosier luze eta esplikazio zabal horiek, eskertzen da, erabatean, nola esan didazun, nire roioko musika sensible gisa deskribatzen duzula proiektua. Pixkat, proiektuaren izaera horretan sakontze aldera, konta eguz pixkat azken urte hauetan, 4 urte direla esan didazu, okerrez banago pandemianen kolpetik ona jaio den ekimen bat izan da, Malko bat hau,
pixka nola garatu den jakin nahiko nuke zure baitan musika sensible horrei forma eman eta noski taularatzeko eta proiektua abiatzeko indar hori bazatu zelako musika egitetik, ezta? Bai, bueno, ez naz konsidera izan musika sortzaile produktibo bat alde horretatik. Eta bai, 2019 bukaeran nire aurreko taldea zibilbidi amatxune ban, eta neukan zentrazioi eminegan zeo zer pertsonala, inoaz kontrasta baiko ideak neure barrutik sortutako urten bizinela. Eta horre eukinoan momento luze bat, urte betea bai luzatuko zen, oso euskal musika gitxi entzuten eban. Eta entzuten eban asko zin proiektu pertsonalak, izen eta abizeneko proiektuk, ipatzen duten buru nire erreferentzi dizen John Frusciante, Sufjan Stevens, gero Elliot Smith muruko sensibiliade askoko genti, Jeff Buckley, eukinoan sasoi bat, sortzi bat pertsona gozin entzuten emanak eta pilo bat eura musiki, eta musika variade oso gitxi entzuten eman. Entzuten eman jente guztik etxeman musika oso sensibli, hitzak bezin oso gordinak eta hortik hasi izan uste dut, konfinamendun definun eban gogundakat goiz baten esan eban luzaron eguan idea batzu garatzen, baina sekules neban definiduten gauza bat, eta goiz baten esan etzan nire buruai gaur hartu idea bat eta konforma horreaz. Dakat perfekzionismo punto bat momento batzutan, eta horrek ez toztan lagaten sortzen. Eta holan hartu neban Martin Bidaurren itzulera liburu irakurten ebiena, eta bertan lurrean eserita poematik hasi nintxan labadorin kanti sortzen. Gaur egun entzun gai daukazun. Bakarra gai. Temazoa, hemendik, izugarri gustatu zitaidan zuzenean, fitxatu nuen labadora hitza zuen abestia, eta entzun dudanean euskarrietan ere bereziki gustatu zait. Hora aipatu nahi nuen, nik bizi izan dudan sentimentua delako ere bai, aipatu dituzun erreferentziak eta beste askok, gainera ondo esan duzun bezala, izena bizenez normalean firmatzen duten horiek, eta ez dakit pandemiak eragin zuen horretan zuregan, neregan ere bai, baina beti sentitu dut alako erakargarritasun bat ere ez dakit nola definitu, baina artista hauek badute beti alako bakardadearen gorazarre txiki bat bezala, zentzu honenean, ez dakit misterio hori ez, barruko mundu hori modu simple batean eta erraiak mai gainean jartzeko erraztasun edo, ez dakit, bai, zerbait. Ni ere fastinatzen hauen gauza bada. Zuk uste zu horrek baduela zer ikusia edo norberak ere munduari begiratzeko duen joera horrekin, hau da, zer bilatzen du horrelako artistetan, zergatik egiten zaigu beraien ahotsa hain, ez dakit, erakargarri. Biluztasun hori da, sinpletasuna, zer uste duzu dutela artista guzti hauek komunean aipatu dituzune ezagorri hori ez gain? Ez da horren atzin zer egongo dan, ez dutxa zain beste analiza ez, baina momentu baten konturatu nintzen, eta nire referentzi dizen kanta askotan lantzen da erixotan gaxe. Eta momentu baten konturatu nintzen bebai, entzuten eban jente nahiko hil eguala, Jeff Buckley bera hilzan disko bat graba eta gero, igaxan hilzan la uste dut, baina esaten da suizia izan la, edo ez da oso argi zelan. Eta ez da horrek misterixo punto bat erakarritzen hau. Bai, duela aste batzuk ere, hemen izan genuen horregatik diote, Xavier Badiola, zeina zure kontzertuare bertan zebilen, hau klube haundi bada, baina mundu txiki bat, eta berak ere aipatu zuen artista bat, Nick Drake, gogoan daukate aipatu genuen hemen, eta gura ere, 3 disko atera eta bere garaian inkomprendido xamarra izandako izan zen, eta bere buruaz beste egin zuen, eta nola ez, gure mundu arraro honek ala funtzionatzen du, handik 40 urtera egin zen, ez dakit, mundu mailako folk inglesaren oinarrizko referente bihurtu zen ez. Galdetu dizut hau zen, ni ere, ez dakit, izugarri erakartzen dute horrelako figuren, ez dakit, alo horrek eta
eta bakarda horiek, eta askotan nik uste dut mundua ikusteko modu ezberdin bat dela, baina benetan gogorra, ez dakit hasieran aipatzen zenuen musika sensible horren atzan, hipersensibilidade bat dagoen, baina ez dakit galdera ikurre bat da ere niregan, eta horregatik galdetzen izun. Musika instrumentala ere ez dakit gustoko duzun edo ez, baina nik bintzat kontzertuan nabaritu nuen benetan hitzei eta kantatzeko erari eta sensibilidade horri bai, baina gitarra lana izugarria zegoela eta instrumentazioak horregatik diot instrumentala horrek ere baduela garrantzia ez dakit zure proposamenen eta horri heldu nahi nien orain. Hortik ere nola edan duzun, artista hauetatik, argi zenuen gitarrak oinarri behar zuela, pedalen jolasa, pixkat, instrumentazio hori ere argi zenuen hasieratik erabaki zenuenean aipatu diguzun paus hori eman eta kantuak sortzeko. Ez. Esaten duten morun, esplorazioi fazin dan proiektu bata eta hasieratik junde eraldatzen. Hasieran, nire referente bestetako bazan Rodrigo Amarante. Buah. Vale, segi. Eta... La que has liau, esa marrón, la que has liau, segi. Eta bai, oso handixe. Eta bera ikusten ontsan bai, Bartzelonan flipaineban, aurrez aurre ukineban eta flipaineban bera gitarra akustikoaz eta eukineban sasoi bat esango nuke ondala urte eta erdirarte edo eneban joten gitarra elektrikoaz kantak. Gitarra akustiko txikisak ingaina. Berak Rodrigo Amarante pedakarre bater mantekia deitzetzen gitarra bat eta horren soinu pioa duztan gazta. Eta hasieran hortik nixun. Eta gero igual beste influentzi batzuk eukitxuaz eta juna sonidu garatzen horretan asko eragindozta Madison Cunninghamek gitarra garbixak, baina reverb apurraz, baina berak vibrato bat ibiltzen dau, nuke badakatena bardine, eta horrek eizta definio nire soinu. Eta gero gitarrak lantzeko momentun, hasieran kantak sortutxasen kantak nahiko instrumentalak zin. Eta gero juna ahotza sortzen. Eta gauza bat ez gaztana gustaten gure inguruko musikan edo nahi nebana desberdintzi hortik zan gitarri eta ahotza alkarreaz juti norabide baten. Eta nik bilatzen dut norabide baten juti, baina isati elkarrezketa bat modun. Eta hori oso gatxe da etxi gitarri joten sartzen bitxartin. Hau da, nik kanta bat sortzen duten instrumentala eta horreaz familiariza bitxartin melodisa bat sortzi aldentzen dana hortik pixkat oso gatxe zen. Orduan, sortzeko beste modu bat deskubriun eman eta asko gustaten gazta eta da kotxi. Sortu duten askan 3 kanta isandi instrumentalak grabadot mobiaz lokalin eta kotxin entzun lanea bidin, entzun eta hortik juna familiarizaten horreaz atmosferiaz eta melodisak sortzen. Badago kontzeptu bat, batez ere, grabazio sistema honetan, eta nire azken alean gertatzen ari zait, eta uste dut Amaia Mirandarekin ere bazpimarratu genuela, lehen tomaren, lehen sorkuntzaren, zaitu oraindik beldurrez dagoen sorkuntza horren, edo gauza garbi ez dituen, norantza garbi ez duen sorkuntza horren magian, ez? Eta askotan gertatu zait zerbait grabatuta izan, eta azelanak gero lehenengo toma hura, berreskuratzeko, ez? Intentzio hori bera mantentzeko beti abestian. Eta hori askotan lortzen da horrela, ez? Entzun eta zuzeu ura imitatuz edo ez dakit hori gertatzen zaizun ere bainet. Bai, asko. Eta pasagazta bai lokalin landu kanta bat eta momentu baten gaur hau registrakot. Registra eta toma horretan zeo zer txartoin. Ez? Aurretik egin ez dutena edo desberdin urten
Eta gero, karo, kotxin hori ukidot entzuteko. Eta azkanin horreta oitxu, eta ba, fai horreaz familiariza eta hori normaliza, eta azkanin ba horreaz egin aurre. Bai. Eta da beste gauza bat, hau bai ikasi dut, ikasi ez, baina identifikadot Madison Cunninghamen elkarrizketa batetik, berak esaten man, eta nik identifikaten dut bai Holandala. Idea bat gustaten gazta, edo kanta baten, bai, beteten nau, topaten duten disonantzi punto bat. Eta berak esaten man elkarrizketa baten, ni disonantzixan sentiutenak guztua. Osa, lortzen duten disonantzixi sartzi kanta baten integrati ondo, ja lortu dut kantin intentzini. Ederra, ari naiz hemen, ustez gaur programa 3 ordukoa izango dela, ekipo. Zelerro buru ona, disonantzian sentitzen nahiz gustora. Oso interesgarria dira, bai, uste dut, aipatu dituzun, prozesuen nolakotasunak ez, Amaiak aipatu zigun, Xabierrek ere bai, Jaieguneko Aitorrek ere bai, bakoitzak bere approach txikia duela ez, sorkuntza horretara. Interesgarria ere, batzutan, zuk aipatzen zenuen gitarra eta letranen bide bereizi horiek, badago jendea, noizbenka ere, letra lehenago egin, edo ahotsaren melodia baduena, eta gitarrak gero sortzen duena prozesu inbersoa, hau da, hori ere kuriosoa, eta gero aipatu duzun disonantziaren ideiare oso interesgarria irutzen zaitzenik, komplejo txiki bat badut, eta bada, ez dakit zergati den, baina banabilela borobiltasun baten bila, ni kostiente izan da ez dudala borobiltasun hori bilatu nahi. Hau da, austura moduko batez, norberaren pertsepzioarekin, eta azkenean, bizitzan zehar garatu ditugun joerak ere hor daude, hori esik egiten gaituzte ere, bere izgarri, eta ez dira baztertu behar, baina oso prozesu interesgarriak irutu zaizkit kontatu dituzunak. Eta esaten nuen Rodrigo Amarante zen, zuk duela urte terdi eukitzen nuen obsesio txiki hori, nik lehengo urtetik dakarkit, oraindik ez zait joan, eta izan da artista bat, nire esplorazio bidean ere izugarri lagundu nahuela, eta batez ere aipatu dituzun, ideia guzti hauek ere oso bere egin eta modu oso ederrean uztartzen ditulako. Neri Iban Urizarrek gomendatutako artista bada gaina, bere izena handik zetorrela esplikatzean, eta esan zian, ez dezu esate dizute hau ez dezu ezagutzen, hori esate dizutunan ederra izatea, eta ez da, esan zian, bizitza aldatuko dizu, eta, bizitza ez dakit, baina ikuspegia bentsat aldatu dit. Hemen aigea, itzein beti bezala, bainat, abestitxo bat entzuteko gogoz ere joko diguzu zerbait? Bai, eta esan baneike, nahi neban gehitxu, on jokoten kantan, bai hasieran eukinoan hau kantide sortu neban, izan zen aurreko abendun, neure urte betetzin, erregalazten neukan pio bat vinilo eta tokadisko aportute, eta erregalazten tokadisku vinilo bat, moxalena, eta hori eta bi egunea, edo Durangoko azokan juminan moxali guztea, eta dai, esan da beste batek, moxaleaz berbetan bera, eta moxalek esatzen la idea guztik hartu birdizela, eta naiz eta hasieran ez izan idea honak, ez dizela ideak bota bir, aukera bat egon barzailaz. Bai, argazki izarra gomorun, ez? Eta hori kontzertu ikusi eta hurrengoko entzaxun, jonean lehengoko bi notakin, hasi nitxan idea bat garatzen, eta nitxan oso konforme sentiu hasieran, baina lortu neban momentun zeo zer disonanti sartzi horrei neharrez hasi nitxan, eta esan hau bada bada zerbait, ez? Merezidu aukera bat. Bai, eta oso ondo, entzungo du, izena badu edo oraindik ez? Bai, baduk. Da lehioak izpiluekin egitearena. Lehioak izpiluarekin egitearena. Altxa zaitez, eta jun gure holtza txikira, eta hortxe entzungo dugu, malko baten lehen abesti ederra.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, malko bat, eta lehioak ispiluekin egitearena, oraintxe azaldu digun kantua. Nahi duzunean, Beñat. Etorri naiz ies egin nire barrura, hemen ez da kanpoko hitzik desagertu naiz. Etxe batekin, manta batekin babestuko naiz. Leioak egin ispiluekin, ta hormaren bat liburuekin, begirauna bat atzaparrekin izkutatu naiz. Gela bat da norberarena, gorputz batean gorpuzten ez dena, delako hori ez da nahikoa, ez da ikusten nuena. Ni naiz neu itxutzen nauena. Hortxe ba, maleko baten lehen kantua, badator pixkanaka gure entrevista gunera, eta gure prestatuko gara, argiak piztu, eta bera berriz ere gurekin entrevista setean izateko, zegartxoteko oraindik asko dauka galdetzeko, eta denbora ere oraindik badugu, lasai aritzeko, bueno, kriston pila ere ez, baina demora pixka bat badugu lasai aritzeko, beraz datorrela Beñat gurera, eta jarraituko dugu entrevistarekin. Ba, hemen txene prestatutako galderei begira, eta galdetu nahi nizun Beñat, esplorazio fase horretan ere, leheno, bueno, adibide bat eman diguzu, baina hitz zalea nahi zenez ere, galdetu nahiko nizuke, musikalak diren iturri batzuk aipatu dizkiguzu, hitzen aukeraketa, hitzen mundua, hitzei ematen diezun garrantzia, hor nun kokatuko zenuke malko bat proiektua. Hitzen munduak zer esan duen zure sorkuntza berri honetan, hori jakin nahi nuke. Bueno, garrantzi asko dakar. Garrantzi asko dakar, bai nahi dutelako gai batzun ingurun berbain. Baina kosta izan gazta idazti. Idazteko ez nahi izan idazli, sekula ez dute idatzi izan, eta irakurten dut nik bastante poesixi, asko ez, baina irakurten dut bizkat ez. Sekule ez nahi izan irakurle, novela irakurli eta holan,
ze nik gabaz oso harin hartzen dolo. Ez nakai irakurtego gabaz, eta holanda egun intzirbe bai gauza asko txendot, orduan txikitxatik irakurten eban diskutako libretuk, poesi izango izangoren. Eta gero azintxan poesisa liburuk eta irakurten, eta esan dute morun lehen, abia puntu eta bai malko bat izango zanan isakeri bai bizkat definiuan lehenengo agarran eman letra batek, esan dute morun Martin Bidaurren Lurran eserita letratik azintxan bai definiuten zer nahiko neuken esan eta nundik landu eta gustaztan bai nire referentin rollo bat baukala bai eta holan eta hori gauza intimutaz berbatzen da bene letrak aukeratu isatxuaz lantzeko nipe idatziro eta on entzun dana neure letri bai baina hartu dut bai izaskun igoan hotza bazkatzen liburutik nork ez da letrak kanta bat lantzeko eta bai nabil ikasten idazten bai zelan egoten idatzi ez da nahi ibili bestin hitzetatik hori etxen baina bueno esaten badabe neuk ze askotan identifikatzena holako gauzetan orduan balixoste bestin berroak bai. Bai, nabari zen eta hau nire subjetibidadea da, baina ez dakit duela igande batzuk ikusi zintu denean, ez dakit nola azaldu baina nabari zen, eta horregatik galdetu dizute bazinela pertsona bat behintzat hitzei edo nire iritzi apalean eman behar zaien garrantzi hori ematen ziena eta gustartzen zirela oso ondo zure proposamen musikala edo instrumentalarekin kasu honetan eta batez ere izaera ez dakite sensible eta berezi horrekin. Aipatu beharko dugu ere bai, etorkizunean ez dakite grabazioak nolakoak izango diren, orain arte abesti bat grabatu duzu, badituzu gehiago, kontzertuan ikusi dituen, gaur ere hemen ala ari gara. Orain arte erabilitako modu berdina erabiliko duzu, lagun artean ere bai, grabazioa kontaiazu labur hori nolakoa izan den. Etxetik grabaziorako jauzi hori. Bueno, grabateko intentzinoi neukan ondala pare bat urtetik, esango nuke, pare bat edo igual ja irudiz, musika eskolan egien orduan, eta entzunaldi baten joneban orduan kanta bat neukan bakarrik. Ze lau urtetan oso kantaritxe sortu dut. Eta nire irakaslik keu agirretxeak eztan hau graban dizu. Eta hortik hasi zen idei, eta bai, bizkate aurten izan da esan dutena benga bai. Orain bai. Bai, keu berak beran diskuk eta beran kantak graba izan dago etxin, eta beran laguntziaz eta beran pazientzia askoaz. Graban eban gitarrak lokalin, eta gero John Badiola makina bata grabatxu zen gauzak entzun zeinkez makina bata eta guztu askoaz beraz grabarot. Bai, lagun hartin, baina jente profesional eta oso honaz. Bai, noski, ez nuen bestelakorik esan nahi, eta aurten entzun, ez dakit hau gehiagi galdetzea ote den, baina kontzertuan entzun izan genituen abesti horiek grabatzeko asmoa daukazu aurten, alako ez dakit, lehen aurkezpen lan bate kaleratzeko asmoa, ez, han hemenka etorriko dira horrela grabatzean, ez duzu pentsatu, esan daiteke, ez dakite, nola, ze asmoa daukazu? Pentsa neoan, nire udabarriko ide izan disko bat grabati, disko bat edo kanta batzu bentsat, baina azkanin denbora bizitza ez. Bai, denbora faltiatxik kanta bat grabala izan dut, eta pentsaten dut ez nazela jongo
disko baten bile pentsan dut, ba, sobre la marcha grabakotela, ba, igual, laster kanta bat, edo beste bi, edo ikusikotela, baina inolako prisa baik eta presiñuri bai, ze, ba, ez dut uste disko bat grabatearen, grababirganik, eta igual, bez, pentsaten kanta guztik ez grabati, kanta batzuk sentiuten dut zuzeneako dizela, eta igual grabata ez da bela transmitutuko nik pentsan dutena zuzenin transmituten da. Jo, ederra, baina, biba zu eta biba zure esplorazio prozesu hori ere. Asko gustatzen zait, sentimental jarri nahi, baina egia da, gonbidatu bakoitzarekin izugarri ikasten dugula edo dudalanik behintzat gauzak egiteko moduan ez dakit ikuspuntu edo perspektiba berriak aurkezten dizkigutelako eta ez dakit gaur ere zurekin gustorari naiz nire buruko gauzak birplanteatzen bainat, beraz, bibazuku behintzat hemen atento jarraituko dugu ba zure sorkuntzak ze bide hartzen duen eta hemen plaza izango duzu behintzat zure lan hori aurkezteko. Azken galderatxo bat daukat. Azkena behar duz. Laburra, zuri abesti berri bat kantua eskatu behar diogu. Hori da. Labur hasierarekin lotu nahi nuen. Kamiseta ere badaramazu gaur, zure lehen kontzertuaren plaza izan zen bete paeta, eta ondaurruko gaztetxean antolatzen dituzuen ekimen ederroiek. Pixkat balorazio bat borobiltzeko, zure musika gertukoa da, sensible aipatu dugu, baina oso humanoare bai, eta pixkat, betepa eta bezalako ekimenen garrantziaren inguruko hausnarketa txiki bat eskatu nahi nizun zen, tamalez ez dira hainoikoak gaur egun eta badirudi olako ertza eta ez dakit txikitasun horretara kondenatuta daudela askota, baina badabiltza eta existitzen dira eta egun eder asko eta talde askoren plaza bihurtzen dira eta pixkat horren inguruan ja bukatzeko galdetu nahi nizun. Nola sentitzen zana zu hor barruko ekintzaile bat izan da, ez da? Balorazio oso positibo txen dut. Ondala 2 urte sortu genuen betepa eta neu eta beste Beñat batek, Beñat Eizagirre, dena taldeko abeslari eta kantantik. Erasmusen zeona, ez da? Buelta bat da Erasmusetik. Ez. Txiletita bilkartu. Berak etxen daude diseinu kontuetan, eta jarraitzen dau bertatik. Eta gure hasierako ide izan, eskaintza kultural bat etxi Ondarrun, eta emoti talde txikisa bai Ondarrun joteko aukeri bai, beste bi aretoko kagun, baina, igual, behiko zini moduko areto baten talde guztik ez dabe joteko aukeri uki, eta Portuko rampan dakau beste areto oso eder bat, baina oso solizitata eta oso balorazio hona etxendot, ze Ondarroko gaztetxe izan espazio bat talde askok ez bena nahi jun. Pentsan dut ez dizela San Juizan taldik momentu askotan, eta horrei buelta motzau, alde hortatik gure helburu beteten gabiz eta balorazio oso positiburez, jentik guztua datorre gurea, eta beste alde batetik pentsan dut Euskal Ezeni injartzen duguela, ze bestelan nabil ikusten gure ingurun jentik ez da garrela kontzertuta joteko oitxuraik, eta nik aurreko domekan askan saiun domekako izbaten hainbeste jente ikusti eta hainbeste jente ikusti bai kanputik etorri dizenak aurreko kontzertutan betepaetan jodaben jenti musika isak Donostitxik, Zarautz eta Gazteiz eta apartetik etortxeago jenti nahi dauzan, zare bagabizela osatzen, eta horreaz batea, zuk ezazuk itxi, igual olako gauzak itxi dizela, baina azkan urtin pilo bat jaso diz, balio dutetik ikusidadek sortu dabe, Iruñan egun motelak, Oñatin burrunda, Bergaran ontxe hasi barri dabe oztoporik ez, eta hori efektu ikusti oso posgarrixera, Zarautzen lege berria, azto gazta. Bai, pentsatzen dut autogestin joitxik etxen dizen ekimenak dabizela erakusten badala Euskal Ezenan
ez underground hori, baina jentik badakarrela iniziatiba bat, eta dana ez dela makro kontzertuk, eta musiki gustotik etxen da bene jente asko dela. Amen meñak. Amen egingo dugu, agur egingo dugu, agorreteko amabiak oso bueltan ditugula, eta azken kantu hori eskatuko dizugu, bainat, zein izango da eskeniko diguzun, bigarren hau. Labur-laburren arzaldu barri guzu, orduak jo baina. Ez komplikatearen eta faiuketxea esarri esatearen luperrik ez dut erabiliko, ze luperra bada gauza zuzen asko ibiltzen dutena, eta ja batzuk ezautze zuen labadorin kanti jokot. Bagoaz gure set akustikora, zoaz bainat, eta entzuleok guk dagoeneko agurtu egingo zaituztegu biharkora bidean, 11:05 hementsi izango gara, bigarren kafean, eta bien bitartean, preste malko batekin, hain zuzen ere, labadorin kanti entzuteko, gure set akustikoan prest dagoen momentuan bertan. Bigarren kafearen set akustikoan, elkarrezketa akustikoetan, malko bat, eta labadorin kanti. Nahi duzunean bainat. Lurrean xerita garbi gaiuari begira ahoa zabalik erantzunik ez zaila da norberaren burua burukoarekin zaila da norberaren burua burukoarekin itotzea inoiz entzun izan dut mantartean bilduta lurrean xerita garbi gaiuari begira ahoa zabalik erantzunik ez jasan gaitza zait izatea ez izateko izan beharrekoa imaginatzea jasan gaitza zait izatea ez izatea ez izateko izan beharrekoa imaginatzea ta zaila da norberaren burua itotzea hormak erantzuten ez duenean
honekin bagoaz, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea. Aber Inigo, zesatezu bihar arte ez? Goendik Josune Belez de Mendizabal agurtu behar deula bere azkenek Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, egunon? Egunon, agurtu nau, ja, badaki. Egunon, agurtu nau, ja. Bai, entzuten diaztu ez da. A ber, joango naiz, joatekoa naiz, ja, oporrak ailegatzen dira, ikasturtea pasatzaigu ziztu bizia, baina oraindik anen asjun, jolin, Inigo utzi. Hemen zaude, eske Inigo. Hemen zaude, eta pena ematen digu, Josune azkenekoa delako. Bai, niri bai, egia san oso gustora ibili naiz aurten zuekin, eta bai, gusto hartu diot, ez dakit gero etorkitzunak zer ekarriko duen, baina bueno, eskerrik asko bai zuen leio hau neri irekitzeagatik, eta txiri buelta, azken txiri buelta emango dugu ikasturte honetakoa. Eta ze kontatuko dizuet gaur, ai ama, eske pixka ni ere sentimental jarriko naiz, musika polit horrekin eta dana, ai. Malko baten musikatik gaudela frekuentzia baxuan orain erlaxetuta eta gozatuz, labadorin kantikin gozatuta, bai gaude pixkat, hola, unkituta. Bai, nik hori pentsatu dut, berantzuten nuen bitartean, esaten nuen, ai ama, orain sartuko naiz ni nire ahots kantarin honekin, ez dakit, osake, goazen ora, purka. Eta, begira, gaurko, ze kontatuko izuet, Garaioko neskak beste batzuekin batera, azalako sortzaile kideekin batera, eta ipuin kontalari batzuekin, eta bueno, montau dutela bat, Martxaundi izeneko ibilbide, baina ez ibilbide bakarrik ibiltzarena egiten ari direla, osea, kilometro puska batzuk hartu dituzte, nundik eta La Sierra herritik, hau dago Langraitz okaren oso ondoan dagoen herritxo bat, eta bertan dago azala, aretoa edo proiektua Idoia Zabaletak eramaten duen proiektua da, azala, sortzaile askok ezagutuko dutena, daude bungaloba antzeko batzuk, eta gero areto batzuk, eta bertara joan zaitezke askotan eta askotan sortzaileok aipatzen dugun egonaldi artistiko hoiek egitera, ez da? Baina, bueno, gero bestelan ere, familia eta lagunekin ere joan zaitezke bungalo hoietara, La Sierra herrian, esan bezala, Araban, eta hortikan abiatu dira, paseoan, txipitxapa, helmuga daukate gaur Mendoza, Arabako beste herritxo bat, begiratu behar izan dut, por zierto, hau zinez esaten dizuet, mapan ea zenbat kilometrora dagoen. A ber, bakizue, ez diela jungo errepidetik, eta askotan ere mapetan begiratzen dugunean hori, Googleen ematizkizu zenbat kilometro ez distantzia, baina sartzen zaenean pistetatik edo bideetatik bestelakoa da. Baina, bueno, holako 20 kilometroko ibilbidea egingo dute gaur Martxaundi horretara gehitu diren guztiek, eta esan bezala, atzo, La Sierran ibili ziren, zer eta izarrak begiratzen, eta, bueno, hau, oso polita, olako mix bat da, ez? Aktibo egotekoa, baina ez bakarre gorputza, baizik eta buruan bebai, eta sorkuntza, eta ipuin kontaketak, eta, bueno, gaur ailegatuko dira Mendozara, Mendozan izango dute Itziar Rekalde ipuin kontalaria, zertan eta bere ahozkotasun hori gaitasun handia duena eta profesionala den gure Itziar Rekaldek, horri helduko dio, eta ostean, bihar ja, ailegatuko dira Garaionera, Ozaetara. Beraz, 3 geltoki, 3 geldiune, eta hortxe ari dira konpartitzen, eta kristonpena nik ez dute aukerarik izango juteko, baina oso itxura ona dauka Martxaundi honek, eta nik uste dut nahi duenak ere oraindikan garaiz dabilela parte hartzen, baina nik baino beto bakizu zeinek kontatzen duen Goiuri. Igual kaso hortik izango duzu, baina Amaia Gabilondok kontatzen du oso ondo, bera da Garaionen dagoen
kapitainetako bat, zoragarria bera bezala, eta nik gaur goizean eskatu diot, Amaia, nik honi buruz hitz egin nahi dut gaur gure txiribueltan, zuek bazaudetelako bebai nolabait txiribueltatzen hortikan, ez? Burua, gorputza, sentimenduak, arabantzea, ibilbide horietan, zu kontatuko didazu, Amaia, eta honako audioa bidali digu. Egunon, Josune, hemen gaude azalan. Martxaundiren bigarren eguna da, atzo hasi ginen, atzo atxaldeko 6etan bildu ginen, eta paseo txiki bat egin ondoren urrotzetan sartu gintuen, gure Idoia Zabaletak. Eta ondoren, hartu genuen saunatxo bat, eta arratsalde gaua pasatu genuen berriketan, solasaldi ederrian. Eta oraingoaz, poliki-poliki, ja zapatak eta botak, eta Mendozara iritsiko gara gaur arratsalderako. Hori da plana. Orduan orain aldapa batzuk dauzkagu, gora eta bera, eta gero gauean, Mendozako dorrean, Itziarrek alde egongo da ipuin kontalari bezala, eta gaurko plana hauxe da. Eta bihar helburua garaionera iristea da, eta gauean izango dugu digi sesio bat, dantza mokatzeko, eta udalari ongi etorri emateko, eta hemen gaude, goizeko intza ere jaso dugu, gure gorputzean, eta freskitas, oin tipitapa, oinez goaz poliki-poliki, Mendozako dorrean, lo egitera, fantasma bat omen dagoan da, ezautzen dugun, kontatuko izut, bale? Gauza gehiago. Besarka da handi bat, eta gaur ipuin kontaketara etorri nahi dauenak, hori, Mendozara agertzeko. Gu arratsaldeko 6etatik aurrera nibiliko gara bueltaka. Aio, ondo izan, agur. Haze inbidia ematen zuen, kontatzen zuenak, baina baita ere entzuten ziren txoritxoak, eta nabaritzen zen pausoak eta txoriak, eta zelako inbidia, Josune. Bai, nire ere eman diate, eta behitu aste hasian esan ziaten Josune etorri, digo, ama, ze kasualitate. Ez, beti hori, ezin dut, bihar aurkezpen lanetan ibili behar naiz, hemen Arabako Foru Aldundiak antolatu duen kultura foroan, eta, ez, goizeko 8etan egon behar dut, eta gustatuko litzaidake fantasma hori ezagutzea, baina ez da kasu izango, eta, penaz, baina behitu aukerak daukana, Mendozara gerturatzea, eta hortxe izango da Itziarrekalde harrera ezin hobe egiten, bai fantasmen hori ulertzen dut nik, fantasmen inguruko, mamuen inguruko ipuina kontatzen, edo auskalo zer. Eta, por zierto, txiribueltatxo bat egiteko, gure azkena egiteko, ibili gara ikasturte honetan, streamingen bidez jarraitzen gaituztenok, ikusiko dute hortxe nere atzean dagoen ionboa, bai, beti zerbait estaltzen ari den hori, ez? Eta ze izango da, klaro, nik esan izuen, nik irratia bai, baina eske irudia, eske ez dakat ni gogorik, eta ez dakat ez da ere olako, ez, influencer eta olako zerbait txukuna agertzekoan ere atzialdean, eta ez ditut estanteria jarriko liburuekin, Porque ni bastante inteligentea naiz hori gabe, bale? Baina, orduan, hau jarri nuen ere Ane Gebara Maitia, bertan gaude olako promozio kartel batean, ikuskizun baten promozio kartel horretan, bi detektibe hor, eta bionboa. Eta bionboaren atzean, askotan hitz egin dugu zer dagoen, zer eskutatzen dut nik horren atzean. Gaur deskubrituko izuet, ondo iruditzen baldin bazaizue. Entzulek idatzi ezakete, zer dagoen, askotan ibili gara, hor, Inigo Asensio egongote den, baina... Gaur berriro ere... Hori torri zen burura, ipatu izan dugula, gaur ere falta da, akaso horra gertuko da. Agian hor dago. Agian hor dago. Erakutxeko dizuet. Itxen, badaukagu, txen. A ber. Venga, a ber. Hori. Redoble de tambores, hoi beharrezko izaten da sorpresa geta. Vale, a ber, erakutsi Josune. Josuneren bionboaren atzean. Kontua da, nola gaur neska hauek aipatu duten, oaintxe bertan entzun berri dugun audio horretan, Amaia Gabilondok esan digu fantasma bat.
Bitu, nik hau benuen esan naiz, pixka superstiziosa ba naiz, baina, bueno, estalita egonda hau dena, bueno, nik, hemen atzean ja, kokotean zerbait zenditzen. Bueno, itxaron pizkat, A ber, claro, ez dakite noraino ailegatzen zaizkian eri kaskoak, por cierto, hau ez dakit kontatu dugun noizbait, baina ematen du Macperro batean nagoela, Whopper, bai, bueno, hori Madonna eta Whopper artean hor. Bueno, kenduko hemen ere biombo marabilloso hau, gaur tukana tokatu da beste batzutan, beste aldean dago flamenkoa. Flamenko edo tukana. Tukana. Bueno, beste dagoen. Nik ez dakit, benetan nik sentitzen duela presentzia bat, eta... Oi ama, bau da. Ai ama, eske, bueno, bai, betidanik egon da, hau kapa bat da, bueno, kapa ez dakit osea, nik ustet hemen barruan... Ba, muga dago? Ez dakit, nien asau sartzen. Ni oso beldurtia naiz gauza hauetarako, Bai, zehirbitzen zaizue, ez nien asau sartzen, horrela, nik hau horrela aurkitu nuen aspaldin, eta esan nuen, bueno... Eta zuk esan zenuen, biombo bat jarriko dut, jolin begia zelako presentzia, ez aldut ematenik horrela, Dracula, ondea, Bueno, zer dagoen horratzean, ni ez naiz hau sartzen, hor kapa horren atzean zer dagoen ikustera, badauka hor... Ba, nik uste baietz, Goiuri Julen, nik uste datorren aldin eta gonbidatzen nauzuen, deskubrituko dugu hor barruan zer dagoen. Ez gonbidatzeko moduan, orain? Bai. Ez gonbidatzeko moduan, horrela utzita gero. Hype honekin, ezin gehituzu, Josune? Bueno, igual biomboa jarriko dut berriro. Bueno, bai, ikusiko dugu, datorren urtean zer dagoen, ze hor nik uste dut zulo beltz bat dagoela, eta batzutak nonbaitera eramango gaituela, auskallo. Benetan, hau ez dela egiten. Gero hemen txatean trampati eta deitu gaituzte gaur, hau bai dela sekulako trampa. Esatea, deskubrituko dugu biomboaren atzean zer dagoen, eta ikustea biomboaren atzean kapa badagoela, eta kaparen azpian ez dakigula oraindik zer dagoen. Egin diguzu, hitza bete dut Goiuri, nik esan dizuet biomboaren atzean zer dagoen. Ara, gero, kaparen atzean zer dagoen edo barruan edo utziko dugu, Uda llegatzen denean, igual akaso kapak endu beharko dugu, baina, bueno, hau, igual datorren ikasturterako edo, ez? Ederra trampa egin diguzuna, Josune. Hau, ez dugu bere alakoan barkatuko, Josune? Txiribuelta ditzen da saio hau, eta holan amaitu behar dugu buruz bera, Bai, Josune, zer esan behar dugu, plazer bat izan dela zurekin denboraldi honetan hainbeste txiribuelta ematea, eta hainbeste txiribuelta eman da ere, oraindik ez garela zorabiatu, beraz, meritua baduzu. Ba, eskerrik asko zuei, benetan ni ere oso gustorago naiz, oso berbati, bebai, batzutan, eta oso modu zintzoan, beraz, eskerrik asko aukera honengatik, eta asko ere gozatu dut, eta asko ikasi dut ere bai zuekin. Oso lan polita egiten duzu, Kapa barruan sartuko zaituztet. Berentzako lekuri bada? Bai, ez daka, sakonera dauka, hor barruan euskalo zer dagoen. Ilusionismoa. Orduan, hitza hartzen dizugu, Josune, datorren denboraldian, kaparen azpian zer dagoen argitu behar dugula. Horrek esan nahiko du, datorren denboraldian ere, txiribueltaka emango ditugula egunako, eraz, hori plazer bada zarantzarik gabe. Eskerrik asko, Josune, eta ondo pasau dara. Bai, berdin, Venga, elkarren berri izango dugu. Entzungo zaituztegu. Eskerrik asko. Agur. Bai. Bihar ez garela hemen egongo. Bihar ez da bigarren kaferik izango. Badira zer kontatu garrantzitsuagoak. Bai, gauza garrantzitsuak daude, beraz, bihar ez gara metxe izango, baina bueltan izango gara ostiralean. Betiko orduan? Betiko orduan, beti bezala. Eta datorren astean baita ere, badakit ikasturte amaitzen ari dela, umeak eskola utziko dutela ziurren ikastontan, baina gu datorren astean hemen izango gara, beraz, badakizue entzule. Bihar hementxe naiz irratian, bigarren kafea. Hementxe egongo gara, zuekin, zuentzai, kafe makina piztuta. Agur!
Keep calm and bigarren kafea.